Kaixo Dominik. Kaixo Dominik. Nola ziste? Ondo. Egia esan oso egun politiaria izaten, así que oso pozik. Kontatu pixka bat, nortzeazu, labur kontatu. Bai, okay. Ni Dominik Minabegi garai, hemen Bakersfield, Kalifornian esortian uzu. Nere aita tamak dinadira garazitik, en aita San Juan Piedepoch, Donibane garazi, eta nere ama zerin zubitaga. Eta ene aita dina zen ahzain, eta ene ama dina lanketa, eta ni eta ene ageba hemen sohtia, ne familia hemen sohtia. Eta euskara beraz, bereik transmititu zizuten, edo ipa, o sea, edo estatu batuetan ikasi duzu nunbaiten, nola izan da? Aita mekilan ikasi eskoara, eskoara beti maiten ginen etxean, ni hasi nizalaik eskolan hemen amiketan bostuktetan ez nien inglesaik maiten, ene aita mekiten zuten inglesa, normal dena, baina nahi zuten gurleenik eskoaraz untsa mintzatzia, eta gero behin eskolan hasi gilaik inglesa hasi gitzo. Eta nola izan da, estatu batuar eta euskaldun izatea? Pentsatzen dut estatu batutan kultura askotako jendea dagoela, ez? Baina zure inguruan eduki dituzu euskaldunak, zuk bakarrik ikasizea euskaraz, nola izan da hori? No, hemen badugu euskalduna anitz. Azken 100 urte untan jina dena Ameriketat, bai 1970s. Mila beharretzen dut, irurogeita mar, bai. Gelditia dira handienak, baina gu hemen gine laik sohzen eta hasten, nik bai begoita ama bihuteut, euskaldun anitz bazen hortik helduzena hunat, bai ipar aldetik eta bai hego aldetik. Eta guk baginin ahzain anitz, hor bastaneko Navarrako itzulitik helduziena, gu ahzain lanetan ginen, guk beti ardiekilan eta hor gine laik, beti eskuareza aiginen, gure launekilan eta langilekilan eta ahzainekilan. Eta denbora berian, ni bezala hemen hasiak bazien beste handanat, guk denak eskuaraz ahzen ginen guaunahtian. Eta orduan, gaur egun hartzain zabiltza baitare? Bai, ez du lehen bezan bat ahdi, hemengo negoziak amiatia baita pixkat, baina ba, segitzen du hono ahdi eta behiek ilan, bai. Eta, eske, orain dela denbora bat ikusi nun dokumental bat, liliura garri urutitzeana, Jaialai Blues deitzen dana, eta Jaialai Blues da, estatu batuetara pelotari juntzan jendearen inguruan. Zuek, ez zuk, ezagutu zenun fenomeno hura, eske, ez dakit geografiko kinuntzen kokatua, ez fenomeno hura ezagutu zenun, edo urruti hartu zizun, eta ez zenun neuki harremanik. Euskal Herritik pelotari juntzian jendearekin. Bai, so hemen gu Kalifornian gitzu Los Angeleseko ondoan, San Francisco eta Los Angelesen aktian, eta guauk badu hemen aksen gina kantxa, ezker batan aksen gitzu ba eskuz hutsaz eta ba palan, eta ez dakit Highlight Blues ez dut ikusia, baina hemen gu aksen gitzu, eta gero jiten dira eskualegitik ire hego aldetik eta ipar aldetik pilotan aksia hemen gure eskualdun bestetan. Claro, hor, nik daukat kriston kuriositatea jakiteko, ze, claro, eneko tabiok, gu hemen sortuak Euskal Herrian, sortuak gara Euskal Herrian haziak, tokian tokiko euskararekin, nola da euskalduna izatea Euskal Herritik kanpo? Ez dakit denetan, baina Bakersfielden, suerte onadu, izioari fama onadu euskaldunak hemen. Hemengo amikano jendiek, ikusten dute eskualduna lana maiteutena The American Dream, el sueño americano, naute in lana unitz, baina demora berian, besta maiteute, eta hemengo restaurantiak, eta hemengo bestak, eskualdun bestak, ez dira bakarrik eskualdunak heldu. Heldu dira anitz hemengo beste Amerikako jendia, gure ahtetan bestak iten dute, eta hemen eskualduna izaitia horia da, iziagi ona ahtia da. Ekten mali mauzu norbaiteri, I'm Basque? Uf, okay, that's good.